Bueno, keixo, egunon. Uf, niri tokatu zait romper el fuego, ez? Eta, bueno, lagunen artean gaudenez, ba, lasaitu egingo naiz. Bueno, nire aurkezpena, nire hitzaldiaren izenburua izango da ikusten dezuena. Ondarearen kofrea zabaltzen, digitalizazioa KMK-ko liburutegian. Gaur azalduko dizuet zer egin dugun orain arte, nola hasi ginen prozesua, prozesuaren historia, nola baita esateko, gero ba, digitalizatutakoa, egindako lana, proiektuak eta baita ere, bueno, ez dakite, gure aurrean ditugun erronkak edo, bueno, ba, desafioak, ez da? Bueno, lehenengo argazkian ikusten den bezala, Koldo Mitxelena nahiko liburutegi modernoa eta gaztea da, urrengo azaroan, bostean, ospatuko dugu 20. Urte urrena, ireki izan 20. Urte urrena, eta bori, nahiko liburutegi moderna izanik ere, badauka bere bihotz edo bere arima edadetua, hor erdian agertzen dena, ez da? Eta hoi da, funtz historikoa, funtz antzinako funtza, bihotz hori, edadetua edo nolabait esateko. Ba, liburutegiak biltzen ditu 347.000 dokumentu, eta horietatik laurdena gutxi gora bera, 100.000 funtz historikoak dira. Guk fondo gordeak deitzen ditugunak. Fondo gorde horiek ez dira bakarrik funtz zaharrak edo antzinako zaharrak, baita ere baliotsuak direnak, erdi izkututak direnak. Naiz eta eskuragarriak izan, zeren katalogoan bidez, katalogoaren bidez, ba, har ditzakegu, kontsulta ditzakegu, baina pixka bat hori izkutuan daude, orain azalduko dizuet. Bueno. Hau da fondo gorden gela, liburutegiko fondo gorden gela, nik deitzen diot altxorren gela. Hemen gordetzen ditugu ba, aipatutako funtz horiek, ezta? Horiek begibistan daude, horiek dira ba, jatorrizkoak, aizkibilenak, haien de Salazarrenak, 19. Mendekoak, eta baita ere bilduma pribatuak, Julio Urkijo, Zelaia, Buskai Susi, Koldo Mitxelena Elizaltenak, hizkuntzalariarenak, ba, fondoiek. Hau da, Koldo Mitxelena hizkuntzalariarena, iritzi berria. Horiek dira baliotsuak, egileen artistenak, ba, ez dakit, liburu bereziak. Baina baita ere badago ondare izkutua, biltegietan daukaguna, ba, liburutegi guztietan bezala. Naiz eta oso batzutan oso interesgarriak izan, hemen adibidez ikusten dira ba, aldizkari zaharrak, postalak, tarjeta postalak, folletoak, ba, sobretan sartutako argazkiak, bulegoko pasilloak ere aprobetsatzen ditugu liburuak gordetzeko, folletoak gordetzeko, kasu honetan. Hemen ja zifrak agertzen dira. Funtz mailegagarriak dira 247.000 eta piko, eta funtz gordeak, bueno, komentatu dizuedan bezala, ba, laurdena. Hor agertzen dira, ba, liburu, bueno, formatuen arabera, ba, nola dauden banaturik, ez da? Liburuak, prentsa historikoa, material grafikoa, eskuizkribuak, bertxopaperak, partiturak eta mapak. Liburutegiko bildumak, ba, Julio Urkijorena, Sastre Forezena, Gabriel Zelaia, Buskai Susi, Koldo Mitxelena, Antonio Zabala, Aizkibelena, Carlos Santamaria eta beste inbeste. Adibidez, Gaska bilduma, ez dut aipatuko, zeren ba, komiki berriak dira, naiz eta digitalizatuta egon behar izan ere, ba, oraindik ez gara sartuko digitalizazioan, zeren funtz berriak dira eta bueno, ba, hasi gea antzinako funtzekin. Prozesua. Argazki hontan, bueno, bi argazki hontan, diapo hortan, bi argazki jarri ditut. Ikusiko dezuen bezala, batean agertzen da kofre erdierik irekia eta bestean Pandoraren kutxa, hoi da Pandoraren kutxa. Eta zergatik jarri ditudan, ba, zeren digitalizazioarekin hastea izan zen Pandoraren kutxa irekitzea, za? Osea, horrekin batera arazo desente izan genituen, eta, bueno, ba, izan zen la caja de los truenos irekitzea, ez da? Lehenengo pausuak. Bueno, lehenengo pausuak ez ziren bat ere errazak izan. Nahiko arazo potenteak, desenteak izan genituen. 2000 eta 2002 inguruan
atzerriko proiektu ugari zeuden munduan zehar, la Library of Congress, unibertsitate batzuk, liburutegi nazional batzuek ere, ba, hasiak ziren, olako lanetan, UNESCOren jarraibideak ja agertu ziren 2002an, baina bazter honetan nahiko galduak ibiltzen ginen. Leku batetik bestera, gure artean ez dakit laguntza eskatzen, hotz egiten genuen gure artean, nik irargiko teknikarikin hitz egin nuen, Donostiako udal teknikariekin ere harremanetan jarri nintzen, eta denak, ba, ez dakit, nahiko galduak, nahiko, ez genekien, nun sartzen ari ginen. 2001an, ba, lehen komentatu dudan bezala, hasi ginen ja modu eraginkor batez, Inforario enpresari, ba, txosten bat eskatu genion, ba, egiturak, batez ere, egiturekin, ose, artxibo digitalen egiturekin azteko, eta baita ere, ba, ez dakit, jarraibide teknikoak ezagutzeko, ez da? Hemen, gustatuko litzateke, ba, enpresen papera aipatzea, oso importantea izan da guretzat. Haiek, ekartzen genizki, bueno, zizkiguten bete behar berriak eta nobedadeak, arlo hontan agertutako nobedadeak, eta guk haiei ere, ba, eskakizun berriak ere eskatzen genizkien. Batzutan, haiek, abizatzen ziguten beste erakunde batek digitalizatzen zitula gure funtzak edo beste bere funtzak, ez da? Ez egin nola, zeren Iruñan, ba, aldizkari berbera egin nahi dute edo hola egin ginen, kriston nahazketa izan genuen gure artean. Eta gero, Santxol Sabio fundazioko, ez dakit, bueno, lankideen gana joan ginen, haiek aitzindariak izan ziren, haiek aitzindariak izan ziren, haiek hasi ziren 1900 eta 1992an gutxi gora bera, eta eskarmentu handia zeukaten gu hasi ginenean, eta bueno, ahozko hitzarmena edo lakoren bat egin genuen liburutegiko Urquijo funtzak digitalizatzeko. Haiek aukeratu zituzten funtz horretatik 3000 dokumentu aldera, eta guk bere funtzetatik beste inbeste egin genuen. Eta hoiekin ja bakoitzak digitalizatu ahal izan zuen 6000 dokumentu. Antolamendua. Hau da, ez dakit, eguneroko lana, baina guretzat ere, ba, oso, ez dakit nola esan, baina oso komplikatua izan zen, fizikoki liburuen eta digitalizazioaren kontua antolatzea. Hasieran zinen bi lerrokin eta bi lerro horiek mantentzen ditugu oraintxe gaur egun. Lerro bat zen aukeratzeko, funtzak aukeratzeko, lerro bat zen masiboa, liburutegiak aukeratutako proiektuekin, eta konkurtso eta kanpoko enpresen bidez egiten ditugu. Hemen oso importantea da, hor agertzen den bezala, bilduma digitala osatzeko koherentzia. Prozesua oso garestia da, oso komplikatua, baliabide, giza baliabide eta diru desente behar du, eta oso ondo kontrolatu behar dezu ze motatako funtzak egingo dituzun eta ze motatako baliabideak erabiliko dituzun. Gero badago beste lerro bat eta hau da banakakoa. Liburutegiaren zat edo erabiltzaien zat interesgarrien diren banakako dokumentuak digitalizatu egiten ditugu, baita ere, eta horretaz liburutegiko bi langile arduratzen dira. Hemen ez da aipatzen gauza importante bat. Batzutan, bai liburuzainok edo bai jendeak, ba ez dakit aukeratzen ditu edo aurkitzen ditu beste webgune batean edo beste leku batean dokumentu interesgarri bat. Kasu honetan, ez dugu noski digitalitzatzen, baina esteka egiten dugu, jatorrizko webunera esteka bat egiten dugu. Orduan, gero eta artxibo digital gehiago ditugu estekatuta. Ez dira gureak, batzutan ez dugu fizikoki, batzutan baita adibidez oinatiko inkunableekin egin dugu lana, ez daude gure liburutegian, oinatiko artxiboan daude, eta estekatu egin ditugu, ba hori, azaltzeko. Proiektuen aldiak, bueno, lehen da bizi proiektua gauzatu, proiektuari izen bat eman, adibidez Gipuzkoako liburuak edo bertso paperak edo
katalogotik dokumentuak aukeratu eta zerrendatu egiten ditugu, eta kanpoko webunetarako estekak. Zerrendako dokumentuak zatika, lote txikietan kudeatzen ditugu. Hasieran danak aldi berean, eramaten genituen eta konturatu ginen oso importantea zela lote txiki horietan banatzea. Eta gero dokumentazioa prestatzen ditugu kutxetan sartu, osea fisikoki dokumentazioa materiala da, eta gero baldintza teknikoekin batera bidaltzen ditugu enpresetara. Prozeduran trazabilitatea oso importantea da. Jakitea momentu bakoitzean nun dauden dokumentu horiek, zein fasetan dauden, ez dakite, prestatzeko fasean, edo ja digitalizatzen, edo ja digitalizatuta gero, ez dakite, kalitatezko prozesu hortan, ez da? Eta gero dokumentatze lana ere egiten dugu. Beti idazten ditugu olako dokumentuak, nun agertzen diren jasota, inzidentziak, izandako arazoak, aldakerak, kalitatezko kontrala egiten da enpresetako ez dakit eraikinetan edo lekutan eta gu ere egiten dugu gurea eta egiten dugu FTP protokolo baten bidez. Liburuak igotzen dira esteka batera, hortan sartzen gea eta aplikazio berezi bat egin dugu kalitatezko kontrola egiteko. Eta azkenean ja irudiak webgunean jartzen dira. Alderdi teknikoak gau oso, ez dakit, irakurri besterik ez dut egin. Artxibo digitalen egitura, oain jarraian azalduko dizuet, kolore sakontasuna 24x8 bit, bereizmena, erresoluzioa, 300 puntos por pulgada, kontzerbazio eta zabalkunde artxiboen formatuak TIFF eta JPG-a, kontzerbaziozko euskarriak disko gogorra, FileNet, izfen izan dako hori zerbitzari batean, iraunkortasuna oso importantea da euskarri, konserbatziozko euskarriak iraunkorrak izatea oso importantea, eta euskarriak freskatzeko kontzeptua edukiak euskarri batetik bestera migratu behar ditugu ez galtzeko, edukiak ez galtzeko eta artxiboak ondo mantentzeko. Metadatuak, Dublin Core, METS, PREMIS, eta oain prestatzen ari gara European arako S eta EDM metadatuak. Hemen aipatzea, niretzat oso gauza importantea, etengabeko bilakaera teknikoak izan dirala. Nik orain arte hiru konserbaziozko euskarri ezagutu ditut, CDA, DVD-a eta azkenean disko gogorra. Metadatuen panoraman, kriston alda, ez dakit, kriston bilakaera izan da, baita ere, ez da? Eta, horrek arazo desente ematen dizkigu, zeren gu beti izan geha liburu zainak, eta oan ja, ez dakit, sartu behar dugun oso esparru tekniko batean, ez da, eta esparru hori, azaletik behintzat ezagutu behar dugu. Hau da, artxibo digitalen egitura, hau da, kalitatezko kontrola erabiltzen dugun FTP hori edo aplikazio hori. Hor agertzen dira, karratu bakoitza, liburu bat da, gero azalduko dizuet, hor agertzen da katalogotik ateratako zenbaki bat, amikus katalogoak ematen duen zenbakia, hori da, artxibo bakoitzaren identifikatzailea, eta hor agertzen dira, kalitatezko kontrola izan ez dutenak, ez da? Osa, besteak ja, besteei oniritzia eman zaie, bi horiei izan ezik, horiek daude hori, kalitatezko kontrola pasatzeko. Hemen, egitura. Artxibo digitalek badute bere egitura, karpetak, azpikarpetak, hor goian agertzen da, katalogotik ateratako zenbaki hori, eta gero hor, ezkerreko aldean agertzen dira hori irudiak jarraian, eta eskubiko aldea horri aldeak. Osea, liburuaren horri aldeak. Batak dira irudiak eta besteak horri aldeak. Struktura edo egitura horretatik ateratzen dira metadatuak. Digitalizatutako funtzak. Oain arte egin dugu
bueno, ba, ez dakit, amairu mila, bueno, gero kontatuko dizuet, dokumentu interesgarriak, jendeak eskatutakoak, egoera txar edo delikatuan daudenak, eta baita ere aldizkari eta egunkari zarrak eta hau irakurriko dut danak aipatzeko. Bueno, dokumento interesgarriak, adibidez, Euskal dokumentazioa, Julio Urkijo liburutegiko hautatuak, Gipuzkoan, Euskal Herrian, 1900 eta lauro, ta, a ber, 30 arte argitaratutakoak, Herri Irratiaren gidoi eta soinudun grabazioak, bertso paperak, gero liburutegiko antzinako funtsak, jatorrizkoak, Aizkibel, inkunableak, KM, Oñatiko artxibo eta Arantzazukoak, eskuizkribuak, eskutitzak, funtz ikusgarrienak, adibidez kartelak, grabatuak, mapak, argazkiak, hoien artean Donostiako postal zarrak, Tomas eta Aparicio argazkilarien bildumak, dokumentu bereziak, Joseba Zubimendiren euskal irratzaioak, euskal hizkera eta hizkunde ikastolarenak, artisten liburuak, ale bakarrak, adibidez Lizarragaren testamentu berria, Axularren gero, bueno, hoiek dira guretzat dokumento interesgarriak, ezta? Gero, bueno, jendeak eskatutakoak, egoera txarrean daudenak, eta aldizkari eta egunkari zaharrak. Orain, 71 aldizkako argitalpen digitalizatu dira, azpimarratzekoak dira Euskal Herri aldizkaria, testu osoko 10.500 artikuluetarako sarbidea eskaintzen duena, eta gero, El Diario Basko, La Voz de España eta Unidad, 1989-tik, 1980 arte. Ez dakit ondo esan dudan, zenbaki asko kostatzen zaizkit, baina, bueno, hori, del 39 al 80. Eta gero, Txistu, argian kaleratutako komikia, 1929-an argitaratutako komikia ere, ba, kontsulta daiteke. Dokumentu horiek beti errespetatzen dira jabetza intelektuala. Osea, egileen eskubidetatik libre dauden edukia aukeratu ditugu. Jabetza intelektualarekin arazoak ez izateko. Eta gero open access mugimenduaren jarraituz, informaziorako sarbide digital irekia eskaintzen da, hau da, informazio eskuragarria, doakoa eta berrerabilgarria murrizketari gabe. Hoi da, gure filosofia. Hemen, ba, ez dakit, zenbait adibide jarri ditut. Adibidez, ba, lehenengo horri hortan, ba, denetarik ez da, folletoak, bertso paperak, hau da, Euskal Esnaleko menu bat, afari edo, ez dakit, edo afari. Bazkari baten menua, horiek dira kartelak, Oantxe bertan bukatu ditugu, bueno, ba, aukeratu ditugu interesgarrienak, grafikoki interesgarrienak iruditu zaizkigunak, eta horiek dira kiroletakoak, baina badago gehiago. Mapa zarrak, aldizkaria, Bida Baska, Kristau ikasbidea, Valencia, hoi eskatu zigun erabiltzaile batek. Don periódico superfatxa, baina eskatu zigun, berak ordaindu zuen digitalizazioa eta hor zintzilikaturi dago. Hauek dira txarte, osea, tarjeta postalak, eskuizkribuak, hor ezkerreko aldean agertzen dena da Lazarraga eskuizkribua, Lazarragaren eskuizkribua, bertso paperak ditugu 800 edola. Oso bilduma polita eta oso bilduma osoa. Oso interesgarria. Hau, hemen, bueno, geldituko naiz momentutxo batean. Lehen, dokumentu interesgarri bezala, aipatu dut Joseba Zubimendiren euskal irratzaioak. Joseba Zubimendi izan zen kazetari bat, berak egin zuen album bat, ba, mota askotako ez dakit, dokumentuak osatua, ez da? Hoien artean agertzen dira argazkiak, telegramak, artikulo egunkari zatiak. Orduan, guk egiten deguna da, dana jarraian digitalizatu egiten dugu, bueno, lehendabizi katalogatu egiten dugu. Hor, katalogoan ikusiko dezuen bezala, katalogoan agertzen da obra osoaren fitxa, hor, ez dakit, ikusten dezu, hau da, obra osoaren fitxa,
digitalizatzen ditugu jarraian orrialde guztiak, bata bestearen atzetik, eta barruan agertzen dira, pues adibidez kasu hontan, argazki batzuk. Argazki horiek katalogatu egiten ditugu banan-banan, eta gero katalogoan ere agertzen dira beste dokumentu, beste banakako dokumentu bezala. Orduan, ematen dizkigu olako dokumentuei bizibilitate izugarria. Da, analitikak egitea, baina digitalizazioaren bidez, azpimarratzen dira fondo. Horiek bai direla niretzat funts izkutatuak, zeren beste liburu baten sartuta daude, eta ez dira oso ondo ikusten, baina horren bidez, digitalizazioaren bidez, ez dakit ikusten dira asko oso beto. Bueno, plantatu naiz erdian, ez dakit, baina bueno. Galdera txiki bat egin zaket. Bai. dokumentu... Barruan, etxantziak... Bai, etxantziak daude. Bai aldira, baina dokumentu osoak, adibidez, folleto, horri askotako folleto bat. Eta kasu egiten segin dezute, kendu? Bai, batzutan kendu egiten dugu, desenkuadernatu eta gero enkuadernatu berriro. Eta berriro enkuadernatu? Bai, bai, askotan bai. Hau da, argazki horren irudia. Eta gauza bera egingo dugu, euskal hizkera eta hiztunde ikastola album horrekin. Oso polita da. Los anales de la Escuela de la Lengua y Declamación Euskara. Bueno, oain egiten ari gera, martxan dago proiektua, baina bueno, gauza bera egingo dugu. Egindako lana, hor daude zifrak, ez da? 13.800 dokumentu, 2.300.000 eta ez dakit zenbat orrialde, hor formatuen bidez, arabera zailkatuta, liburu egunkari artikuluak, liburuak, material grafikoa, zertarako, bueno, bi helburu lortzeko egin dugu, alde batetik jatorrizko dokumentuak zaintzeko, preserbatzeko eta bestaldetik hedatzeko. Baina lehenengo puntua, zaintze kontua oso importantea izan da. Digitalizazioari esker, zaindu eta zahar berritzeko baliabideak hobeto kudeatzen ditugulako, alde batetik. Eta bestetik, digitalizatutako dokumentuak kanpoko biltegietara eramaten ditugu, eta orduan liburutegiko biltegiak ustutzen ditugu, eta funts berriak ekartzeko erabiltzakegu. Zeren, espazio beti... espazioen arazoak ditugu, eta horren bidez, atera egin ditugu digitalizatutako funtsak, 13.000 dokumentu horiek, eta nola da, oain ez zait ateratzen, gordailura eraman ditugu. Edapena. Bueno, edapena hiru bideren bidez egiten dugu, webgunearen bidez, katalogoaren bidez, errepositoaren bidez, eta Europeana proiektuaren bidez. Webgunea, kaixo, webgunea bakar-bakarrik adibide bat besterik ez dut jarri, hor hitz bat bilatzen dezunean, eskubiko aldean liburutegi digitala agertzen da eta dokumentu digitalizatuta. Klikatzen dezunean, agertzen dira hori, dokumentuen azalak, edo batzutan liburu aurreak, portadak, gero ja irudiak, jarraian, eta liburuak kontsulta daitezke baita ere banan-banan, ose, horri alde, zorri alde. Errepositorioa, meta, meta da kultura departamentuaren biltegi digitala. 2010-an sortu genuen, era guztietako dokumentu digitalak biltzen eta edatzen dira, DSpace kode irekiaren softwareen bidez kudeatzen da, eta interoperatiboa da, hau da, beste biltegiekin metadatuak elkartrukatu daitezke OAI PMH protokoloaren bidez. Egile eskubidei dagokionez, Creative Commons lizentziak erabiltzen ditugu. Hau da, bueno, dagon bezala, oain eguneratzeko dago, hornitzeko, hasiera bateko dokumentuak agertzen dira bakarrik, baina dokumentu pilo bat daude, sartu gabe eta gero diseinua oso ez dakit dago pixka bat ez dakit nola baita esateko zarra. Eta zaharkituta geratu da hiru urte horietan horregatik komentatzen
ni zuen ba bilakaera galanta sufritzen edo ba ez dakit pairatzen ari garela ta bueno ba gauza zaharkituta geratzen dira kasi agertu bezain pronto, ezta? Batzutan gertatzen zaigu, eh? Gero metaren zerrenda, metaren emaitzak, ba, informazio bibliografikoa, aurreikuspenak, miniaturak, deskargatzeko formatuak, metz metadatuak, eta gero handel, esteka, behin betiko esteka hori. Europeana, bueno, guain dala gutxi, udara, aurreko udaran, Europeanan sartu gea. Europeanan, Europako liburutegi digitala da, Europako batzordeak sustatua, eta Europako kultura erakundeen eduki digitalerako sarbide eskaintzea du helburu. Parte hartzeak bi onura nagusi ekarriko dizkigu, gure eduki digitalen ikusgarritasuna, bizibilitatea handitzea eta euskal kulturaren edukiak edatzea. Gu akordio berezi bat egin dugu Europeanakoekin eta datuak zuzenean gehituko ditugu, estatuko bitartekaririk gabe eta diru laguntzarik gabe. DEA, Data Exchange Agreement izeneko dokumentua sinatu dugu eta dokumentu horren bitartez metadatu eta aurre ikuspen kudeak eta Europeanari lagatzen diogu. Lizentzia metadatu eta aurre ikuspenei bakarrik dagokie. Gero, irudien erabilpena erakunde bakoitzak kudeatzen du. Bueno, hor aukeratu dut European agertutako, ez da gure emaitza bat, oraindik ba, prozesu teknikoan gaude eta ez ditugu dokumentuak hori sartu. Hor agertzen da la coreografia o descripción general de la muy noble y muy leal provincia de Gipuzkoa, informazio bibliografikoa, aurre ikuspenak, eta aurre ikuspen horretan klikatuzkeo, agertzen zea olako pantaila bat, aurre ikuspenak miniaturak ikusten dira, baina, fijatzen bazarete, biblioteka virtual Andaluzia hortan zaudela, ez zaude Europeanako esparruan, baizik eta jatorrizko webunetan agertzen zea. Proiektuak, funtzak, 2003 eta 2015 arte, laurogei mila orrialde gehiago egingo ditugu, egunkariak La Hoja del Lunes eta La Voz de Gipuzkoa. La Voz de Gipuzkoa, Donostiako udal liburutegiarekin batera. Haiek egin dute 1985-tik 1987. Eta gu hasiko gea 1988-tik eta 1986 arte egingo dugu. Eskuizkribuak Iztueta, Palategi, Antzerti, Luis Lucien Bonaparte, Toribio Alzaga, bueno, bilduma osoak ditugu egiteko. Dokumentu bakarrak, bueno, gure betiko politikarekin jarraituko dugu, eta gero hemen aipatuko ditut bi proiektu interesgarriak. Bata da atzoko prensa udal liburutegiarekin batera, hau bai, eta artxibo pertsonalak. Atzoko prensa da, zerrenda bater, osea, prensa historikora sartzeko zerrenda bateratua. Eta hor agertuko dira, bi liburutegiko ba, publikazioak edo izenburuak. Sartuko zea hor, eta ja ez dezu sartu behar alde batetik webgune batean eta beste aldetik bestean. Gero ja, ba, jungo zea, webgune bakoitzara, baina sarbidea bakarra. Hoi da interesgarriana. Eta artxibo pertsonal, bueno, uain gertatzen zaigu artxibo pertsonal ugari jasotzen ditugula. Eta guk ez daukagu, bueno, uain arte ez dugu baliabiderik izan katalogatzeko, ba, prozesu teknikoa egiteko. Ez genekien, osea, lehenengoekin ez genekien zer egin. Azkenean, artxibokoekin hitz egiten, ba, erabaki dugu inventario moduko bat egitea, eta orain katalogatu egiten dugu dokumentazioa, eta gure asmoa da hori bizibilitatea ematea, baina ziur aski, bueno, ba, a ber, ausunar, ikertu behar dugu ikaton ez dakit, programa hori edo aplikazio hori, eta ber, nola lortzen dugun, ba, azaleratzea eta bueno, katalogoren bidez edo beste aplikazio baten bidez ba, hori, edatzea.
alderdi teknikoen aldetik, metabiltegi, bueno, komentatu dudan bezala, metabiltegia ornitu eta bueno, berdiseinatu behar dugu, digitalizatutako dokumentuei karaktere ezagutze optikoa aplikatu behar diegu, eta gero Europeanarako S eta EDM metadatuak landu. Hau izango litzateke, bueno, meta diseinu berriarekin, meta biltegia diseinu berriarekin. Edapenaren arabera, ba, guretzat importantena da erabiltzailea helburu bihurtu. Horrek zer esan nahi du? Ba, kontuan hartu behar degula erabiltzailea denetarako, edukiak aukeratzeko, galdetegiak eginez, ebaluazioak eginez, erabilera erraza eskaintzeko, ez ahaztu, ba, erabiltzaileek, ba, erabili behar dutela, ezintasunak saihesteko, batzutan ezintasun teknikoak, ba, izorratzen dute hori webguneko funtzionamendua edo digitalizatzeko digitalizatutako ondare hori edapena, ezta? Bere ohiturak eta lan prozesuak integratzeko eta katalogoan ba bizibilitate hori, ikusgarritasun hori handiagotzeko. Hoiek dira bueno, guain amiku sistema erabiltzen dugu katalogatzeko eta guain pasako gea Bufindera. Bueno, denok ezagutzen dezuena. Eta hor Bufinden pantalla hortan hori artxibo digitalak edo dokumento digitalizatutak ez dakit ikusgarriak izatea nahi dugu, Orduan, bueno, olako diseinu bat hartuko dugu, oraindik ez dakit diseinatu gabe dago, hoi da proiektu bat, zirriborro bat, baina ez dakit bilduma digitalak airean jartzea nahi dugu, zeren orain sartu behar duzu katalogoan, ez dakit aukeratu behar dituzu eskubiko, ez dakit aukera hoien bidez, nahiko izkututa daude, eta gure asmoa da hori, azaleratzea. Horiek dira gustatzen zaizkigun beste webguneak, fina da Finlandiako Liburutegi Nazionaleko webgunea, asko gustatzen zaizkigu, olako webguneak, Trove, Australia, National Library of Australiako webgunea, ikusten da zuen bezala oso bueno, formatuen bidez edo bildumen bidez oso ikusgarriak dira gauzak, oso ondo agertzen dira, The British Library, hemen hartu dugu Newspaper Collections sarbidea, eta ikusten da zuen bezala oso ikusten da gauza arraroak egin gabe, ez duzu sakondu behar, ez duzu sartu behar beste horrien artean, eta bueno, aurkitzen duzu oso ondo gauzak. Erronka, ja bukatzen ari naiz, ez dakit zenbat egon naizen, baina bueno, bukatzen ari naiz. Erronka, lehenengoa da elkarlana, koordinazio beharra arlo guztietan, orain denok katalogatu dugu, denok digitalizatu dugu, denok ditugu biltegi digitalian, eta hor jarri dugu Euskadin dauden ba, biltegi digitalak, Meta, Liburuklik, bueno, Uztartuz ez da biltegi bat, baina bueno, EMD, Euskal Memoria Digitala, Edatuz, Eusko Mediakoa, Bilboko Liburtegi Digitala, Bidebarrietakoak, Biblioteka Digital Loyola, eta ADI, hoiek dira unibertsitatekoak. Eta ja, iaia bukatzeko, ba hor agertzen dana. Erakunde batek lidergoa hartu behar degula, erakunde batek lidergoa hartu behar du, banakako aleginak koordinatzeko eta bideratzeko. Aholkularitza esparruan, BTBR teknikoak, eguneratze lana, praktika onak eta eredugarriak jartzeko, enpresen datu batea, basea eta jarraibideak eskaintzeko. Gero, egindako martxa dauden edo proiektatutako lanen berri emateko, diru laguntzak bermatzeko, eta batez ere Euskal Ondare Digitalizatuaren sarbide bakarra emateko. Errepositorio bat, metabilatzaile bat, konbergentzia digitalera jun behar dugu. Prozesua oso gaeztia danaz, baliabideak modu eraginkor batez kudeatu behar dira. Ba, jakin behar dugu, hau ez dela una kompetizion, ez dela lehiaketa bat. Asuntoa ez da zenbat horri egiten dugun bakoitzak, baizik eta ba, ahalegin bateratzea, hori izango litzateke helburua. Eta ja bukatzeko bai dala azkena,
ba, helburua beti da hori, ondare dokumentalaren kofrea zabaltzea. Funtz iskutatu horiek, funtz gorde horiek digitalizazioaren bidez azaleratzea eta edatzea. Eta hori da gure lana.